Hola, zuek, zer moduz, egunon. Bueno, batez zakriston lotia hau itxia, nago Bilbon, kaletik baten. Baina, bueno, sin más, azken finen, pues pa que hemos nacido, ¿no? Ridículo itxeko bizitza honetan. Zer nago Bilbon? Bueno, pues, bilera badaukatilako, eta, zelako probatzera, pues, lankrasan batzuk, eta New York roll batzuk, así que guazen. Zuek da, horrorosua, porque... Claro, eguzki zitzen da, baina ni noia sandaletan, eta bebet kristonotan ketan. Bueno, haber raskarretzen izen, porque gero bileria daukat eta ez da nahi berandu heldu. Por cierto, dorri nahiz buzian ayer tekin, no está lan kresten reluzinuan, porque aspaldi ez gainela egoten, eta, bueno, bentsat buzian egon da. Behitu zuek, hau da lekua, bazen probatzera. Zuek behitu que pinta, Bueno, galdetu jat croissantetatik abertzein dan salduena, eta esan dozta dela lehenengo pistatxo, gero cheesecake, kinder, eta lotus, eta hartu dut pistatxoana, eta roll hori. Listo, badauko. Kriston pinta hona dauke, ez dakit, moin ez duztaman behar denboria jatiko, baina, bueno, ilusini behitxen duzta. Me encanta plano hau, en fin, gauzak mobitzen, para que se me vea bien. Bueno, zuek jarri dut kamarialeku baten pixkat randoma, baina bueno, las pintas. Nago eguzkitan porque tengo un frío, etornei sandalietan, eta hori, sin más. Hau da kajia, eta behitu. Erosi ditxuten monadak. Ai, que ezin da. Ontxe, ingotzuet gertutik, el plano. En sí, emateo ez da kerriztan lotzia hau itxia, pero ni hau itxu nahiz. Hacer el ridículo behitu hau da. El New York roll, ez dakit oso ondo ikusiko dan. En plan, oreuakin, dala, a ver. Oreuakin duko jau. Está un poco txutxurrio, pero bueno. Eman viajat, holan, oskada bat, hau leo. Os lo juro. Dago super ona. Egisa da, hain gaitxosunean, ematabela, edo pentsatzala, que izango dala maskorruntxi. Dago super ona, hojaldria dago, inkre. Eta, bueno, bastante frio dauka, Super ona. Osea, asko guzti daukat. Eta, oin, a ber, eske, dago postia eta ez dakitu zundu nola jarri daukat. Beitu behizen kae. Bueno, laster retorriko da libe, que ez dakite... emangotan denboria agertzeko edo ez, pues porque la señora es una lenta, baina probaukoin, hau, de pistatxo, ostia, pixau itxen daue, pixau. Ez dakitin erditik moztu, mundu guztiak itxen daen beziela, venga, bai, inigo. Inoiz ez do probau krema de pistatxo, igual eja gustatzen. Ostia, sako dauka, Ai, que no sé, ez dakit nola moztu zuek. Venga. Y miot, hola. Kosk, si no me gusta, va ikusiko zue kamara. Ez dago txarra para nada. Baina neman eskatuko. Sin más, probatzeko hartu dut, esan duzta berak dala top el que más se vende, así que... Bueno, sin más, jango erdixa, beste erdixa libek nahi badau, pues, emangotzat. Eta bestela, baina, baitxokuendako. Que también hay que mimarles. Así tipo itxura una dauka, Igual ez neman moztu behar, porque me prengau guztiz, baina, bueno, beti eukibia da eskura. Aurro eta iatxua. También dauko, baitiako hau. Enago hain ondo eguzkitan izan duzu, imagina, Hendia begira dago, baina ez que me da suda. Falta motatzen dut Bilbon bizuzia. Ba, bueno, oin libeto horri arte ditxuen gau, eta ez badator, sebez, eta etxera. Ez que, bueno, hau izan da patxez, urrengoan beste gauzatzu probauko, baina, bueno, azteko, ba oso ondo. Pistatxuan gero zapore hona dauka, baina ez nioan, ez dakit inoiz ez nukan ez probauta, ba hori. A ber, urrengoak ze moduz.